Kipulak. Lukak mahai gainean kipulak topatu ditu. Pepi, Pupi, Poli eta Lili kipulak bilduta daude. Pupi kipula potoloak ideia on bat dauka. Ea, lapikokoa ipiniko dugu, dio Pupik. Lili, non dago lapikoa? Galdetu dio Pupik. Lapikoa leiho alboan dagoen apalan dago, dio Lilik. Bale, eta lapikoan... Kipula pikatua, patata tipiak, babak eta olioa ipiniko ditugu, dio Pepik. Aupa, Polik lapikoko bikaina ipiniko digu. Eta ipuina bukatu da. Kipulak.